Buah, entera osari azkeneko kotillo, Antza laboniko inordego ekin bideo Andramarisen y la hostia. Andramarin txiringitu epini bida bien? Antza bat amatek ipini bida. Jo, eta madalako ermitian beha, diskotek ipini bida be. Bai. Gaur ikusu esarrizik ipineta. Argizek da. Ez, azken ez dakizu ezer dan. Zuen herriko politikuek ez dakizu ezer mida bien. Nahi pinondon ondartzi epini. Benetan? Ondartzi epinondon. 2017 txiringitu Ondo, ez? Txosnak, ondarterio, danetik, pinondon, zantzi. Bai. A ver. Badakiten handu natorre gabenean. Txikillenik ikesin hauen kantue mila bider konta botzuet. Zein zan, pintxo ero hilda gure katue. Hilda gure katue, tíos. Ba, niri ez, nireko rekordan dereño maribigaz argitza besten gendule. Argitze da, argitze. Gu ginen supermitikuek, eskorina, baina supermitikuek. Eta hori kanti esan zan. Lapurdi, euskarak bizigaitu eta bizidez. Zuek. Badakizua urten euskaraz bizi egune Baionan dara. Bai. Eta horrengo bezkai zitzen badugu Baionan, apirilak 16an euskaraz bizi egunean? Zer, libre zauzien? Bai, ero! Aigora Lapurdi euskarak bizi gaitu eta